proiektu honetan 3 tailer martxan jartzen ditu, 3 arlo nagusi lantzeko, bat gogoratzen, arlo kognitiboa lantzeko, eta horretarako dinamikak sortzen dira, 2 mugitzen, dela aktibitate fisikoaren bidez fisioterapeuta baten eskutik, terapia ikasle pertsona hauen aktibitate fisikoa bultzatuz, terapia bat aukera ateratzen laguntzen die. Eta hirugarren tailerra sentitzen, eta hor musikoterapiaren bidez, animaliekin ere arlo emozionala lantzen da, eta terapia arlo desberdin lantzen dira, pixka bat pertsona hauen ongi izatea lantzeko arloarekin. Eta tailer guzti hauek bideraturik daude gure ikasleekin. Ikasle voluntaritzak parte hartzen dute, proiektu intergenerazional bat da, eta voluntaritza sarea sustatzen ere laguntzen dugu. Horregatik buru bihotzen eskutikoaz eta guk gure parte hartzea hor ikasleen intergeneralizazio hori bultzatzeko helburuarekin.